Pasaden asteartean, urriaren 27an, 2021erako tasak bozkatu ziren udalbatzarrean. Tasa guztiak izan ziren onartuak edo guk eraman genuen proposamen bat izan ezik. Gaur egun, 10 plaza dago, Kasko plazaren azpian, oraindik alkate eta hainbat zinegotzien esku. Pertsona hauek edo erabiltzen dituzte plaza hauek bere onura pertsonalerako eta ez udal zerbitzurako. Hori dela eta, gure ustez, udal zerbitzurako 3 plaza utzita nahiko litzateke, eta horitatik edo 7 horiek edo guk proposatzen genuen alokairuan ipintzea. Alokairuaren truke edo, udalak edo, 5.586 euro eskura lezake alokairuan ipinita. Hala ere, gobernu taldeak eta soek agertu dira gure proposamen honen kontra, haiek adierazi digutenez edo, esan dute ikerketa bat egingo dutela aparkaleku parke, udal aparkaleku parkearen berrazterketa bat egin behar dutela, eta orduan hurrengo urte baterako guzteko. Egin digute proposamena eta atzera botatzeko. Gure ustez ordea, egin behar dugu aurrera, hau egin daiteke, eta urte honetan, zain gauden bitartean, behintzat ez badute alokairu publikoan jarri nahi, uste dugu pertsona horiek, horren erabilera egiten ari diren pertsona horiek egin beharko luketena zen hilean 76,5 euroko tasa ordaintzea. Hori izan da gure proposamena.